Kerman historia ikasten. Kaixo. Kaixo. Beitu, Gasteizko katedrala bisitatu nahi dut, eta ez dakit gaur ikusi bat daiteke. Bueno, katedral zaharra ikusteko txandartu behar duzu aurretik. Ai, txanda, noski. Bueno, eske ez dakit beste egun batean etorri halko banaiz. Eta gaur ezin da beste zerbait bisitatu? Bueno, gaur harresiak ikusi ditzakezu. Eta ze ordutan da hurrengo bisita? Ordu bete barru. Badakizu azalpena euskaraz izango bada? Bai, ordu horretan euskaraz da, eta gainera nik erakutsiko dizu. Ba, eskerrik asko. Deitu behar diot lagun bati, Mikel Pablori, jakiteko ea etorriko bada. Ez nahaztu, baldintza eta zehar galdera. Ez dakit azalpena euskaraz izango bada. Kontu zibili era horretako esaldiekin, kasu horietan ez baitago baldintzarik. Halakoen ordez, ez dakit azalpena euskaraz izango den, esango dugu, edota lagunari deitu diot ea etorriko den galdetzeko. Ze polita, Bai, Bueno. zaizu. Mikel Pablo azkenen ez dator, Esan dit oso lanpetuta dagoela, baina esan dit beste egun batean etorriko dela. Horrela, bera etortzen denean, bajungo gara katedral ikustera. Ze jende asko esaten du oso polita dela, ezta? Bai, oso polita da, baina txanda gaur bertan hartu, bestela zai ikusten dut. Ai, gaur bertan, bueno, dena den uste dut Mikel Pablo ez dela etorriko. Zure lagun hori Mikel Pablo noizbait ezagutu beharko dut. Gainera, Gasteiz oso leku ona da artez eta historia zerbait ikasteko. Bai, nik ere horrela pentsatzen dut, Bueno, gainera mundu guztiak esaten du, harresi hauek oso historia interesgarria dute. Besteek esana kontatzeko, gisa honetako esaldiak erabiltzen ditugu. Nire lagunak esan dit oso lanpetuta dagoela. Nire lagunak esan dit beste egun batean etorriko dela. Gogoratu horren bestez, era horretako esaldietan, ela atzizkia ipini behar diogula aditz laguntzaileari. Mikel Pablok galdetu dit ea zabalik egongo den katedrala San Prudentzio egunean. Ze honek nahi duena da, badakizu. Artea ikusi bai, baina juerga pixka bat ere egin. Nire ere juerga gustatzen zait, parranda pixka bat, baina interesatzen zait gehiago artea eta kultura. Zuri, ziur nago, irakurri dituzula Toti Martínez de Leseak eta Ken Folletek Gasteizi buruz idatzitako liburuak, ezta? Bai, irakurri ditut. Bai, eske nire amak esan dit Totiren liburu guztiak irakurri dituela. Bai, ez naiz harritzen, esan dizut. Nik biak irakurri ditut eta oso idazle onak dira. Nik ere irakurri nahi ditut, baina ez dakit denbora izango badu. Ze oso lanpetuta nabil. Hori bai, Totiri esango diot, ea nire historia idatzi nahi duen. Kerman, Euskal Herriko Euskaldun berririk zaharrena. Gasteizko harresiak baina zaharrago. Zalantzan gaudenean, honelako esaldiak erabiliko ditugu. Ez dakit denbora izango dudan, bazkaria prestatzeko. Eta beraz, gaizki egongo dira, ez dakit denbora izango badut bezalako esaldiak. Zergatik? Kasu honetan, ez dagoelako baldintzarik. Beraz, ez nahaztu baldintzak eta zalantzak. Gogoan izan, aditz laguntzaileari ene jartzearekin nahikoa dela. Adibidez, ez dakit guztia ulertuko dudan ene hori. Ados? Bueno, bestalde Kerman finago aritu da besteek esandakoa kontatzen. Gogoratu besteek esandakoa adierazteko honelako esaldiak erabiltzen ditugula. Nire lagunak esan dit lanpetuta dagoela edo liburu guztiak irakurri dituela. Eta zuek, ea saiatzen zareten, hemen esandako guztia, ez ahazten. Horretarako badakizu, honekin edo harekin, baina egin.